Eta gure artean daukagu, Edoi Etxarte, egunon eta ongi etorri. Egunon, Peio. Wagner, zergatik Wagner. Zenbat aldiz hitz egiten da, ezta? Wagnerri buruz, zergatik hainbeste eztabaida gizon honen inguruan? Bueno, ba, alor asko jorratu zituelako. Osoikoa da konpositoreak mugatzea musika idaztera, eta beste ezere ez egitera, ez? Eta Wagnerrek ba, eman zuen iritzia bai saiakeretan orduko politikari buruz, baina bereziki bere lanak ez zituen planteatu, bueno, opera bat egin behar dut, ikusiko dut zer kontatu nahi dudan, baizik eta operak erabiliko ditut, bueno, ba, niri interesatzen zaizkidan gaiei buruz ikuspuntuak emateko. Oso modu sofistikatuan, oso modu kultoan, eta horrek, ba, bueno, eragin zuen besteak beste, oso bizitza komplikatua izan zuela, ba, ez zuelako inoiz harreman honik izan, 50 urte bete arte musikaren establishmentarekin, ez? Orduko musikaren establishmenta oso lerratua zegoen bueno, ba, etekin ekonomikoak ateratzearen dinamika horretan, ez? Ba, superstar batzuk sustatzen ziren operaren munduan, errentagarritasuna tarteko zegoenez nahi izan zituzten bueno, balik eta pertsona gehien sartu publikoan, VIP sarrera jarri, gaur egungo jaialdi askotan bezala gehiago ordainduta, ez, artisten ondoan egoteko, eta horretaz guztiaz aparte, bueno, parte hartu zuen baita ere aktiboki Dresden 19. mendearen erdialdean egon zen horrelako errebolta batean, ez, egun batzuk iraun zuen errebolta bat, tartean Bakunin eta beste anarkista batzuk zeuden, bueno, eta horrengatik guztiarengatik eta beste arrazoi askorengatik, ba, Wagner da, ez dakit nola esan, epaiketa bat, edo afera bat, edo gure gaur egungo mundua ere ulertzen laguntzen digun gai sistema bat, ez? Beraz, gaurkotasun biziko erreferentzia zuretzat, dena den, 19. mendeko artista, ez da, musikagile, poeta, antzerkigile, saiakeragile, Alemanian jaiotakoa 1813an eta Italian, Venezian hildakoa 1883an. Artearen etorkizuna Beethoven eta Shakespeare batuko dituen pertsona bat dela, esan zuen Wagnerrek, ez da? Bai. Bueno, berak erabili nahi zituen, esan edo, berak asko behiratzen zuen Greziara, ez? Nahi zuen buelta zedila, berak drama musikala deitzen zuen hori. Eta orduan, ez dakit nola esan, baina kuestionatu nahi izan zituen, ez? Ordura arte, operetan ze testu egin ziren, nola sozializatzen ziren operak, norzi joan operara, ez? Eta gogo eta hoietan guztietan, ba, berak bi adibide izan zituen, ez? Shakespeare, beste autore oso politiko bat, ez? Politika zentro-zentroan daukana, eta Shakespeare ere bera, ba, gero Brecht izango den bezala, izan dira geroko eztabaida askoren eta berrirakurketa askoren zentroa, beste antzerki idazle asko ez bezala, ez? Eta gero daukagu Beethoven, dela, bueno, ba, mendebaldeko musika gaur egun ezagutzen dugun bezala garatzen den momentutik, ideien garatzailerik onena, eta baita ere bere bizitzaren amaieran, ez, bere azken aldi horretan musika muturrera eramango duen norbait, ez? Pertsona bat esaten duena, aizu, ba, sinfonia baten bukaeran zergatik ez du jarriko koro bat abesten, ez? Eta hor daukagu 9. sinfonia, seguraski bere sinfonia ezagunena, eta seguraski existitzen den sinfonia ezagunena, berez horrelako anomalia batekin datorrena, ez? Koro bat daukagu, eserita, sinfonia guztian zehar, eta azken mugimenduan zutitzen dira, abesten hasten dira, ez? Eta bueno, gero beste pieza asko idatzi zituen bere azken aldi horretan, Beethoven berantiarrean, bidea irekiko ziotena Wagnerri, ez? Wagnerrek irauli zuen erabat musikaren harmonia kontzeptutik beretik, ez? Ordura arteko ba, gramatika oso zurrun hori, ez? Garatzen zena, ba, beste paradigma batera eraman zuen, ez? Baina beti helburu batekin, alegia, ez, jende askok Tristan eta Isolda konposatu eta gero espero zuen bide hortatik jarraituko zuela, eta esan zuen, ez, bueno, Tristan eta Isolda dauka komplexutasun gramatikal hori, ni kontatu nahi nuelako, maitasunari eta heriotzari buruzko gogoeta bat, ez, hori kontatu dut, orain beste gauza batean nago, beraz beste baliabide batzuk eramango ditut, ez. Orduan, zentzu horretan zen,
bueno, ba, asko problematizatzen zuen pertsona bat, goza guztiei buruz, ez? Liburu aurkeztean horrela prints batzuk ematearren, gaur egun musika klasikoa entzuteragoa zenean, aretoa ilunpean dago. Hori Wagnerrek sartzen duen berritasun bada. Berandu iristen bazara ez ara sartzen ekitaldi bat bukatu arte, hori ere da Wagnerren inbentzio bat. Zergatik inbentzio hauek? Bueno, ba, garaiko establishmentari aurre egiteko helburu jakin batekin, eta zen nik erabili nahi dut opera, jendeak gogoeta batzuk egin ditzan, ez? Eta gogoeta horiek egiteko, nola egiteko seriedade bat, ez? Suntuosidade bat behar dut, eta horregatik txertatzen ditu. Berritasun asko dauzka baita ere, nik hori horri buruz ez dut bereziki irakurri, baina esaterako bakea nola erabiltzen zuen estenatokian, alegia estenografo gisa ere gogoeta asko egin zituen, ez? Berak deitzen zion, esaten zuen, berak egiten zuen azela arte totala, ez? Guztia zarduratzen zen, ez? Dekoratu ez, testuaz, antzoki bat ere egin zuen, berak nahi zuen bezalakoa, antzoki horretan zegoen palkorik, zurezko aulkiak zegoen, eta desde luego ez zion orduko, ba, demagun bi orduko peren estandar horri jaramonik egin, eta badauzkagu teknologiak, ez? Kasi amalabu orduko kompozizioak, ez? Irautzaile artistikoa eta irautzaile politikoa ere. Bai, irautzaile politikoa fase desberdinetan. Alegia, berak egiten du bere bizitzaren lehenengo partean politika partidistarekiko apostu handi bat, irautza horiek galtzen dute. Esan dezagun, kontserbadorek irabazten dituztela 19. mendeko irautzak, eta ez bakarrik buruan izan dezakegun azken erreferentzia ezagunena izan daitekeela Pariseko Komuna, baina baita ere mendearen erdialdean, Europa erdian ematen diren irautza asko, ez? Eta berak parte hartzen du, lehen aipatu dugun bezala, eta horrek sortzen du, bueno, deserriratu beharra poliziatzetik zuelako 12 urtez, ez? Horre balio dio besteak beste bere gogo eta politikoak sakontzeko, eta baita ere politika zentzu zabalean egiten zuen guztira eramateko, ez? Gogo eta hori eta problematizatze hori, ez? Eta hori da gertatzen dena da, bueno, ba, berak politika partidistan utz egiten duenez, hortik aurrera berak fokoa ez duela jarriko, ba, ez dakit, mugimendu iraultzaile zehatz baten babesean. Baina horrek ez du bihurtzen, beste askotan, no? Tendentzia den bezala kontserbadore batean, ez? Berak iraultzaile eta radikala izaten jarraitzen du, hiltzen den egunera arte, ba, bere obretan ikus daitekeen, ez? Bildutako artikuluen egileak Wangerme, Clemens, Zizek eta Badiou dira. Zergatik lau hauek? Bueno, honek autaketa hau Xabier Izagirrerekin editorearekin batera egin dugu, bera ere Wagner zale handia eta gainera liburua egiteko prozesuan oso aberasgarria izan da. Berari esker gauza asko ezagutu ahal izan ditut. Beste Wagnerren mundua amaia zina delako. Eta bai aukeratu ditugula hasieran genituen horietatik agian ikuspegi zabal bat eman dezaketenak, ez? Esan behar den gauza bada, liburu hau irakur daitekeela inolako pentagramarik irakurtzen jakin gabe, are musika klasikoaren kontzertu batera behin ere joan gabe. Eta gainera gauza interesgarriak aurkituko direla. Esaterako lehenengo testua Wangermerena da, bueno, ba, musikologiatik, pixka bat antropologiatik hartuta esplikatzen digu 19. mendeko musikaren estena nolakoa den Europan. Musikaren estena bat, erabat aldatu dena, ba, burgesiak botere reala, botere ekonomikoa daukanetik, ez? Ordura arte aristokraziak ezion errentagarritasunari begiratzen, eta beraz, joka zezaken gutxi gora bera nahi zuen bezala, baina bapatean burgesiak parte hartzen duen eta sustatzen duen musika horretan aldaketa asko gertatzen dira. Eta, esplikatzen digu, Wagnerrek nola egiten dion horri oposizioa, ez? Bestea beste, ba, bere obra askotan baita ere ideologikoki oso postura antimerkantilak dauzkalako, ez? Industrializazio basatiari baita ere, ba, ez? Buruz buru behiratzen dio, inkluso badaude 19. mendearen bukaeran Bernard Shaw bezalako Nobel saridun antzerkilariak ba, oso garbi ikusten dutenak egin daitekeela irakurketa marxista bat Wagnerrena inolako arazori gabe, ez?
Bigarren testua, Katrin Klemanena, bueno, liburu oso batean dagoen atal bat da. Liburu horretan aztertzen dira emakumearen rolak opera ezagunenetan, eta kapitulo honetan aztertzen dira Wagnerren tetralogiako, eraztunaren tetralogiako operetan emakumeek dauzkaten rolak. Hirugarrena, Slavoj Žižek, bueno, filosofo, psikoanalista eta kultura kritikariaren testu bat da, beti bezala oso testu aberatsa gaietan, baina grosso modo berak proposatzen du zergatik merezi duen gaur egun Wagnerrek, ez? Zergatik Wagner den interesgarria, zergatik salbatu behar dugun. Eta azkenekoa agian ba jakinen bilduman bereziki zentzua izan dezaken testu bat aztertzen duelako Adam Badiou filosofoak zergatik Wagner izan den gai filosofiko bat, bueno, bera bizirik zegoenetik, ba, gaur egunera arte, ez? Eta egiten du horrelako kronologia, sintesi bat, ba, nola, bueno, ba, Nietzschetik hasita, Nietzsche da filosofo bat, Wagnerren garaikidea dena, nahiz eta gazteagoa den, eta asko ikasten duena Wagnerren gandik, ze biek daukate, bueno, ba, Greziako antzerkiarekiko horrelako lilura handi bat, eta bueno, hortik horrasten den auzi bat da. Nietzschek idazten duen bere lehenengo liburua Wagnerri dedikatzen dio hasieran, eta erabat gurutzatu da dago Wagnerrek ordurako ja landu dituen gaiez. Eta bere azken testua, Nietzscheren azken testua da Nietzsche Wagnerren kontra. Horre urrundu dira eta bueno, horrek ja sortzen du, ba, horren ostean Nietzscheri buruz idatzi duten guztiak, ba nolabait posizionatzea modu batera edo bestera bait ere Wagnerrekin, ez? Ba, Heideggerretik hasita izan daitekeela lehenengo errelebo zuzena, ba 20. mendean zehar garatu diren guztira arte, eta Alan Badiouk esaten duen bezala bueno, paradigmatikoa, ez? Gaur egun agian mundu mailan dauden bi filosofo superestarrenak direla Žižek eta Badiou. Eta biak dira baita ere Wagner zaleak, eta biek ere idatzi dute Wagnerri buruz, ez? Beraz, bai, Wagnerrek lortu du musika izatea filosofoentzako gai fundamental bat, eta bereziki Wagner delako beraien eztabaidan azterketa gai, ez? Dena den, Wagnerrek ere kritika zorrotzak pizten ditu, ez da? Oso aldekoak baditu, baina oso kontrakoak ere. Bai, Wagnerre daukana da gaitasun hori, ez? Eta gainera kontrako irakurketa horiek egin dutena oro har da eztabaida aberastu, ez? Hor eduki ditu gainera ez ditu nola nahiko arerioak izan Wagnerrek. Ba, demagun Adorno, ez? Ostras, Adornok idazten du lan bat izugarri zehatza, ez? Eta apasionatua Wagner goitik bera desmontatzeko, ez? Pixka bat azken Nietzscheak egin dezaken moduan, eta Wagner gainera, ba, zuzenean antisemitismo muturreko batera eramateko, eta Adorno hori behintzat gogorrena egiten zaiona beste lan batzuetan irakurtzen den bezala da Wagnerrek erabat aldatu duela bere ondorengo musika. Ze Wagner zaleen artean aurki dezakegu esaterako Mahler, bere garaian kompositore baino orkestra zuzendari gisa ezaguna zena, eta errepertorio guztia hartu eta Wagnerren filtrotik pasa zuen. Orduan gaur egun Beethoven entzuten ari garenean seguraski ari gara entzuten Wagnerrek zuzenduko luken Beethoven, edo Mahler entzuten dugunean ari gara entzuten Wagneriar bat konposatzen, ez? Orduan, esaterako Adorno oso kritikoa da zineko musikarekin, segia da, zineko musikak Wagnerren baliabide asko erabiltzen dituela, ez? Esaterako, ba, kontzeptuak melodiekin lotzeko joera hori, ez? Orain txeberetan gure atzean entzuten ari garen hau ere, ba, asko ezagutuko dugu eta lotuko dugu helikoptero batzuk azaltzen diren estena batekin, ez? Entzun ditzagun helikoptero horiek. Dena dela, gauza bitxia gertatzen dira, ez da? Argudietako bat da Hitlerri gustatzen zitzaiola Wagner, ez da? Bere kontra egiteko.
Bai, oso gai garaikidea da, ez? Ze duela atzo irakurtzen nuen azkenaldian Marine Le Pen Frantzian ari dela Michel Onfray filosofo anarkistaren testuak eta erabiltzen argudio gisa, ez? Begira, ez dut nik bakarrik esaten, Michel Onfray esaten du, eta claro, Michel Onfray zer esan behar du, o sea, autore anarkista bat, ez duena gainera alderdien logikekin inolako zerikusirik, oso urrun dagoena gainera eskuin muturretik, ez, eta zer esango diogu Marine Le Peni filosofian gustona daukala. Bueno, ba, Wagnerrek dauka fans fenomeno izugarri bat, eta, bueno, ez da Hitler personaia horrela nefasto bakarra Wagner zalea izan dena, ba, okagu baita ere Theodor Herzl dela sionismoaren fundatzaia eta Wagnerren garaikidea. Beste Wagnerzale muturreko bat, ez? Eta bar, edo nik ez dut diot esango jendari Mahler ez dezala entzun Francisco Gerra Mahlerzalea zelako, ez? Esan edut filiak eta fobiak nor dauzkan. Gainera badagor, Xixeki errepikatzea gustatzen zaio, badaude hor datuak, eta da Hitler boterera iristen denetik, Alemanian Wagner gutxiago programatzen direla. Eta masiboki programatzen direnak, direla autore italiar horrela populistak, ez? Ba, Verdi, Rossini, horrelakoak, ez? Eta Wagnerren programazioak Hitlerren garaian jaisten dira. Are gehiago, entzuten dituzun, ikusten dituzunan Leni Riefenstahlen propagandazko lanak, Wagner daera bat, hirugarren mailan dagoen autore bat, ez? Osea, askoz gehiago daude hor, ba, fanfarriak, txarangak, ez? Bueno, ba, beste rekurso musikal batzuk, horrek, desde luego ez ditu, ez da ere txarangak Hitleriar bihurtzen, ez, azken batean. Wagner eta musika aztertzen ari gara, baina hori baino gehiago izan zen artista alemaniarra, ez da? Poeta, antzerki gilea, saiakera gilea, hori guztia ere izan zen Wagner. Bai, eta gainera ezin da alde batera utzi, ez? Hor badago tendentzia bat esatearena, ez, bueno, ba, nik Wagner entzuten dut, baina ez dut atenditu nahi zer esaten duen beste eremu batzuetan. Eta hor Brian Magik erantzuten duena da, bueno, ba gauza asko galduko dituzu. Ze Wagnerrek 6 urtez utzi zion musika idazteari, bere helduaroan, eta horrek esplikatzen du gerora egin zituen lan guztia gainera. Ez? Brian Magik esaten du, ordurako eztabaida intelektuala beste maila batean egongo balitz, segurazki Wagnerrek beste opera bat edo bi idazteko astia izango zuela. Eta erabakitzen du, operak idazteari ustea, benetan planteatzeko bera zer egiten ari den, ez? Eta hori idazten ditu saiakera asko oso interesgarria gainera. Aztertzen du prozesu iraultzaileetan kulturak zelan eduki behar duen, ze arte egon behar den demagun ba, iraultza komunista bat gertatuta gero, eta inkluso gaur egun oso ilunak direla iruditzen altzaizkigun testuak, esaterako ba, musikan judaismoak daukan rola aztertzen duenekoa, Brian Magik esaten du kontuz, ze Wagnerrek dauka antizipazio gaitasun oso handi bat, ikusten duelako, orduan hasten dira, ez? Judutarrei hiritartasun eskubideak ematen Europan, eta bera da lehenengoa konturatzen hiritartasun eskubide horiek izan eta segituan hasiko direla baita ere garatzen artean gaitasunak, baina ordura arte oso gutxi dauzkatela. Eta hori baita ere nahiko nabarmena da, ez? Judutarrak lehenengo mailakoak dira erdiarotik eta lehenagotik, filosofia bezalako eremuetan, baina artean hasten dira goraldia izaten 19. mendearen amaieran eta bereziki 20. mendean. Orduan, inkluso ez horrela sudurra estalita gerturatuko garen testu horietan aurki ditzakegu oso eta potenteak kenduta, ba bueno, ba garaiko eta bueno, egungo ere ez dakit nola esan hizkera propagandistiko eta vitrioliko hori, ez? Beraz, estetika baino gehiago Wagner eta Wagner artista eta baita politikoa ere, ezta? Artea politizatzen bai, duen gizona bai, goitik bera. Bai. Eta horrek gogoetara piztu beharko luke. Ze Shakespeare baldin bada antzerkian pertsona ezakit importanteenetako bat mendebaldean, baldin badauzkagu Beethoven eta Wagner musikan, ez? Lehen ez dugu esan, baina bueno, Brecht izan diteke antzerkiko beste referente importante bat. Horrek kasi esaten digu, ez? Ez du esan nahi lan batek gogoeta politikoa daukalako interesgarri izango denik, baina gogoeta politikorik gabe lor daiteke trascendentzia hori, Wagnerrek lortu duena.
nik ez dut aurkitzen adibiderik. Egia da Wagnerren mailara oso gutxi iritsi direla, baina gertura daitezken horietako gehienek egin dute gogoeta beraien garaiko munduari buruz, beraien garaiko gizarteari buruz, eta arteak orduko egoera horiei egiten alzien ekarpenei buruz. Gero, irakurri dizut, gaur egun rock musikan ageri diren paradigma eta eztabaida asko Wagnerren garaiko musika klasikoan izandakoen oso antzekoak direla. Bai, hori da, pixka bat lehen aipatzen genuena, eta Wagnermeren testuan asko aipatzen dena, ez? Adibidea jartzearen, burgesak iristen direnean boterea kontrolatzera, horrela oso azkar esplikatzeko, sortzen dituzte fetitxe batzuk, ez? Eta garaiko ikono ezaguna dira opera kantariak, ordura arte existitzen ezirnako, ez? Ordun ikono horiek sortzean, zer egiten dute, bueno, ba, enpresa gisa operak egiten dituztenek, ba, paperak sortu pertsonaiek interpretatzen, zineman bezala, ez? Gaur egun, zineman ere eztabaida hori irabazi du 19. mendeko burgesiaren paradigmetan funtzionatzen duen zinema batek, ez? Antzerkiaren aldean. Orduan, Wagnerrek zer esaten du, baina nola, ni konposatu behar dudala ez dakin norka besteko. Ni konposatu beharko dut niri interesatzen zaidan rola. Gero ikusiko dugu norbaitek abez dezaken. Ez? Gauza bera egiten du orduan sortzen hasten diren zuzendari protagonisten rolekin, ez? Hogeigarren mendean hori ja puzten da askoz gehiago, ez? Eta zer ikusia dauka ez afera teknikoekin, baizik eta musikaren inguruan sortzen den mundilloarekin, ez? Ez da erabaki autonomo bat, musikariek ez dute esaten, ez behar dugu gutako norbait izango dena ospetsuagoa agertuko dena prentxan, ez? Zergatik asmatzen dira orkestra zuzendari izen handikoak? Bueno, ba, asko zerrexagoa delako izen handiko pertsona bat mugitzea orkestra oso bat baino. Orduan, gontzaitezke ez dakit Honoluluko orkestra zuzentzen, baina ez dakit orkestra zuzendari ezaguna baldin badator, horrek badirudi, lortuko duela ez dakitze maitzak ateratzea, ez? Salgai dugula? Salgai daukagu, bai. Wagner auziaz izenburua eta gogoratu ditzagun. Lau testu, euskaratu dituzula, eta norekin plazaratu duzu liburu hau? Ba, Jakin irakurgaietan dago, eta liburu dendetan jada. Eta eseri aldi batean, tita. Bai, bat biru hori norberaren abiaduraren arabera, bai. Bueno, Wagnerrekin agurra beraz, mi eskeroan izgurekin izateagatik, eta zuei. Zorionak berriz ere, liburu publikatu duzulako, aurretik ere, beste hainbat ere publikatu dituzulako, poesia berezikin. Bai, bai. Non daukazu poesia? Poesia, bueno, ba, ari gara, baina nik uste orain beste gogoeta batzuk zeukatela garrantzia, ez, eta horrela iritsi gara liburu ontara.